jakinduria handiak jaunak zuk ezartzen diezu beren eginkizuna haien buruei bai gizon emakumeei. Egizu zeruan beti zure zerbitzu dituzunak lurrean duen bizaiaren zaintzaile izan ditzagula. Zure Seme Jesu Kristu jaunaren bitartez, zure ginen Espiritu Santuarekin jainko eta bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsi liburutik gudaketa bat izan zen zeruan. Mikelek eta bere egiluek burrukara dituzuten eren sugea. Burrukatu ziren eren sugea eta bere egiluak, baina ez ziren nagusitu. Eta geroztik ez zen tokirik izan haientzat zeruan. Amitu zuten lurrera eren sugea handia. Diablo eta Satan denetzan aspaldi
cómoda, más ágil, es bueno. Evidentemente se puede utilizar también para que sea peor. Es decir, los avances no siempre se usan para mejor. Si vemos, por ejemplo, los bombardeos que estamos viendo por la televisión en Gaza, en Ucrania, pues, terribles masacres, unas armas que yo no sabía ni que existían y que destrozan, vamos, zonas enormes y matan todo lo que hay alrededor. Eso es utilizar los avances para el mal, pero de suyo el avance es bueno, la evolución, los cambios que hay se pueden utilizar para el bien, pero también es una máquina que se adecua también a los tiempos.
gora bihotzak, eskerrak handoiko jaurei. Egokila bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak jauna eta guztiz santu kangoiko ahal guztiun beti horri. Eta zure onditasunak gorestea, zure engeruak eta goi engeruak ospatzean, beraiei ematen dien guzteak, zu goresten zaitu jauna, eta horiei egotzen diogun edertasunak, zu neurrigabekoa zera erakusten digu, eta izate guztiak gora dago. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez du aileguen taldeak zure santutasuna goresten, eta haiekin batera guk ere pozik aldatzen zaitugu bihotz batez kantari. Kanta ezagun aingeruekin, zeruko dandan gerena, santua santu, santua zera, jamoiko gure jaunena. Zerutan urrak goresten duten, goresten zure angena. Osana zuri zeru horietan, osana gorapena, berreinatua orain beti guregana datorrena. Osana zuri zeru horietan, osana gorapena, berreinatua orain beti guregana datorrena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztia inturri. Santu gizkizu da honetako hauetzeko espiritu itxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, santu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, hori hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jarri guzti jokotatik, hau nire gorputza da, zuentzat emango dena. Akabatu berdin karizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guzti jokotatik, hau nire oguraren karizatata, itun berriei agotituaren odola, zuentzat eta eskoletzat ekatu bat barkatzeko isuriko dena, egizurean nire horietari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semean eriotzak eta piztuera gogoratuz, biziaren horia eta sababenaren karizan eskaintzen dizkizu duzun eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari errantu behituzu dago, eta apari eskatzen dizugu Kristo gorputzoak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin behitzala. Gogoa izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eraman zu gaitasun osora, Florentzio gure hartzaileekin eta egizkizo guztiekin batean. Gogoa izan jauna, bizi gutxaraken eman dion gure semeak eta hildako guztiak, haritza zuzun begiaren argitan. Erroki zakiztikoa den guk guztiok, betiko bizitzen etxedezagun, kangoikoaren amariak bautxoarekin, San Jose Eselarekin, apostolu santuekin eta gizarte guztietan, zure agispide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jagoikoa guztien hori Espiritu Santuarekin batean, ospetaitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, ari eta erakutsi, jarraituz, idur gabe esan dezagun.
gure egita zeruetan zerana, santu izan beri zure izena, etorri zure erraikua, egin beri zure naia zeruan bezala gure ere, emaituzko eguntako ogia, markatu gure zorak, guk ere gure zorrei markatzen gure zero, eta ez gobetan eman, baina atera gaitza zuzen. Atera gaitza zukauna gaitza guztien, eman duzu pakea gure egunotan, zure errukien eskertakatik garri zile zen, eta estuak eta sendo, betiko zorionak itxarotenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai daudela. Zure da zuzetzat, zure Jesu Kristo gure jauna zure senara osko duei bakea uste dizuet nire bakea ematen. Begira zure iriztaren sentitxuenak eta ez gure pegatuei. Eta zure gogoa bezala, egin duzu izan bakea, eman batasun, errege biziko izera gizaldi eta gizaldietan, jauna bakeak egin zuegin. Bai zure bakeak. Hangoiko egitotxa, zokotzen dezun pegatua, hangoiko egitotxa, zokotzen dezun pegatua, jauna. Hangoiko egitotxa, zokotzen dezun pegatua, emaituzun. Hona hemen, hangoiko egitotxa hona munduko pekatuak entzen duena zorio txuak jauna egitatuak. Jauna, ni ez da izan, zure etxean sartzeko santzen eta sartzen. Hartu dugu eukaristia honek jauna ia berrika itzala, eta zure egitekoak zaindari ditugula, aurre egin bezagula gure salbakeko bidean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin